1908ko urriaren 21ean Jorge Oteiza artista jaio zen Orion, Gipuzkoa. Hain justu, aste honetan bere jaiotzaren mendeurrena bete da, eta 11 izan dira Oteizari egindako omenaldiak. Altxuzan, Nafarroan, Jorge Oteiza museoa dago. 70ko hamarkadan, artista oriotarrak herri honetan finkatu zituen beretzea eta lantokia. Altxuzako museoak haren 1000 eskultura inguru biltzen ditu, marrazki, azterketa eta artistaren milaka liburu bezkain. Haren lanen bitartez eta Alberto Barandiaran Berriako kazetariak idatuta, Jorge Oteiza hobeto ezagutu nahi izan dugu. Nor da Oteiza museoaren erdiko gela edo gela nagusia, gela importantena, ze horra sartuta ematen du sartzen garela Oteizaren munduan, da Oteizarekin murgiltzea erabat. Hemen daude bere lanik onenetakoak, hor goian Arantzazuko apostolen friso osua, eta bitxia da, Oteizarentzat hau zen, behar nahi zuen hau izatea zenotafio bat, da olako mausoleo bat bezala. Eta egia da, Salde Oizaren eraikinaren zentzu ere alakoa dela, alako museo, mausoleo, museo baino gehiago. Horregatik jatzen dira beste gero erakusketak egin behar dituztunean edo ze garrantzia eta ze indarra dakan museo honek, ez? Ikusten dira pareten kolorea, pareten lodiera, argia nundi datorren. Benetan Oteiza intimoena hemen dago. Egunotan Klarionen tailerra izeneko erakusketa bat ikusi daiteke museoan, eta hau da Altzuzako museoak antolatu duen edo atondu duen erakusketai garrantzitsuenetakoa. Zergatik eta aurreneko aldiz aztertu, jorratu, ikertu eta klasifikatu indelako Oteizak lan egiteko erabiltzen zituen Klarionen tailer hori eta interpretatu indelako. Angel Badosek lan handia egin du iaia 4.000 pieza horiek ondo sailkatzen da, ondo antolatzen, eta ondorio da hemen ikusten dela Oteizak lan egiteko modua. Oteiza experimentatzeko sekulako gogoa zeukan beti, kriston garrantzia ematen zion bere lanari, experimentazioa zelako bere iparra iaia, eta orduan hemen ikusten da oso ondo nola egiten zuen lan txikien, molde txikietan, eta gero nola pasatzen zen eskultura ondietara. Hemen ikusi daiteke benetan Jorge Oteiza nola pentsatzen zituen eta nola bururatzen zituen bere artelan iaia guztiak. Dokumentazio zentroa edo artxiboa da museoaren beste hanketako bat. Bata erakusketak eta antolatzea eta bere lan bera ere erakustea zein den, eta beste gauza da oraindik berak egin zuen lana, berak izan zituen barne prozesua, pentsamenduak idatzi zituen hori guztia aztertzea. Eta hemen gordeta dago bere ondare iaia guztia. Dena gordetzen zuen, dena apuntatzen zuen, buruatzen zitezkeen ideia guztiak paper txikietan edo liburuetako hortzetan apuntatzen zuen. Horren hemen dago sekulako lana egiteko apunte horiek, handik eta hemendik hartutako harrak eta hortatik ateatako ideiak eta ideia horiek nola gero plasmatu zituen proiektutan. Ari hori guztia, Jorge Oteizarengan sekulako askotan korapilatzen da eta bihurritzen da, hori askatzea eta tiratzea. Eta, hemen dagoen ondare ikusita urtetako lana dago. Jorge Oteizak bere lana, bere ondare guztia Nafarroen batea erabakizunean jende asko harritu zen, betiko harremana Gipuzkoarekin izan zuen lako beti Oteiza. Baina Altzuzan dagoen, Altzuza bizita egin da, hobeto ulertzen da erabaki hura. Oteiza 1973an etorri zen Altzuzara,
bake bila neurri batean, buruan zituen proiektu guztiak pixkate paperean jartzeko, erretiratzeko, haizun ere Gipuzkoan eta beste toki batzutan bultzatutako hainbat proiektu bertan berak gelditu zielako, eta hemen aurkitu zuen berak bilatzen zuen pakea. Eta hemen jarri zuen bere tailerra, hemen jarri zuen bere bizitokia, hemen lurperatu zuen bere Andrea, eta hemen lurperatuta dago bera. Eta museoak etxea izan zena gorde du, babestu du, eta hemen ikusi daiteke, bere lan maila, berak horretzen zituen apunteak eta gauza personal asko, eta horren batuta, persona batengan horren batuta dagoen hola bai artea eta bai bizitza, nik uste hemen etxe honekin oso ondo ikusten dela.